Usurbil Larroz! Hemen ditugula, Santi Isabela! Iritsi dira lehidoz, herriko jaiak. Aizue, aurten izan altzate portxenian. Ikusi hau dezuen maskota. Merezi du, Aurtengo festak oioi purdila jartzeko modukoa datozkigu. Ia ba, galdorrak pente, egoak ari, ekin festari. Aurten, berriz ere, jaiaren eta aldarrikapenaren agertoki bihurtu zaigu Jose Martinen plaza. Esagiroa, aldarrikapena biak batera ditugu hemen. Izan ere, urte mugitua doakigu. Pentsioduna batetik, gure esku dago bestetik, gaur bertan, sexu eta genero askatasunaren aldeko LGTBI kolektiboaren eguna dugu. Beho meizuela guztioi, eta ez gea isilduko. Oiu egingo dugu plazan, eta ozen esango dugu sekulaz bezala, ez degula erraustegirik nahi, eta ez dela erraustegirik behar. Erraustegirik ez! Ez, erraustegirik ez! Eta gogoan ditugu, nola ez, kanpoan dauden herritar guztiak. Bereziki, giltzapean dauzkatenak. Xua, Olaz, Patxi, gogoan zaituztegu, euskal presoak etxera! Eta aurten, esan behar dugu berriz ere, jai parekideak nahi ditugula. Eta lasai, libre, disfrutatu nahi dugula herriko jaietan. Eta ez dugula ametituko inola ere, inolako indarkeriarik edo sexu erasorik. Beraz, jaiak libre guztiontzat. Eta hainbeste gaitira eskuartean ditugun gaiak, Euskaraldiari hortze dugu ate joka. Beraz, dantzatu mingainak, prestatu belarriak eta egin euskeraz. Nun nahi eta noiz nahi, gu herri euskalduna gea eta egin dezagun euskeraz. Ikusiko zenuten, oso konpainia erran nagoela gaur hemen. Gaztai erretualiak dauzkat hemen prest, festari hasiera emateko. Opa zuhe! Haue bai, herriko ekitaldi guztietako txintzarka eta grazila, beti uboneko. Haue dira erregintzaren alderdi fresko eta ezinbestekoa. Bi batzuek, txipli txaplapun, eman hasiera festari. Batez ere, guri aukeratu izan dut. Bertzako izan duka ohora hundu bat. Ezkerrik asko. Amabost urtera ematen gaztainak erretzen. Oso pozik eta oso gustu. Eta guazik egitzeko asmoak. Eta jarraitu dugu, berrize, hau den guzti egiten. Kaixo, arratsalde on. Bai. Bueno, Usurbil Larroz.
Xaker bate. Ekoa. Bai,